Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko almiken pasaten dana kontati arren, superondo zauze ditzen. Eta, bueno, hamen daku, hain justamente kasualitatez, almiken gaur zer esan adakonak. Eta, bueno, ia berako kontakozku gehiago, ia. Pasu emongo txat berari eta ia zer kontaten dauen, ze interesgarri da, esango dauena egiz esan. Bueno, eguerdion dan hori. Eguerdion, bai. Bueno, badakizu egin nahi, aitorratutxa, tarrata die berrion, ezta? Bueno, badakizu itxen duten, ezta? Bueno, bordauek, txapela bordatuek, txapizek, gaur egunien, bermiko jaizetan eta beste jaize askotan ikusten dena kalien, ezta? Eta, benetan, postuteku da, hemen egoti, postuteko da itxuki ez da bere berpiztuti, badakitxori proiektu oso gatsa dela, nobe bai haulan hasi nahien, zerotik, gauza asko zakin barik, bai betiko guegaz, ez da? Eta idea konkreto bategaz, hasi, ez da? Eta gaur almiken zer, hemen egon gara irudizek ikusten almikekuek eta zer dako zuku, zer ezaztazu mikrofona atzetik? Jo, bitu, justo ondiez horreken eskak arrezetik ditutan, bitu, zapizek injotez eruntxako, gero bai txapela injotez untxi txapelketarako, irrintxi larrizek, belar jasotxe, eta bai. Zake handik okinguz tarrata dien... Bai, gaur esku ararte aiatzen da. Ararte, jo, gitarra ararte eta gizaume, bai. Claro, aiatzen da. Claro, baietz. Egintza gehizenatako edo danatako... bueno, zapizek esan dune, ez? Bai, bueno, geure kulturiden barruen sartun dedako, ez da? Txapela sardan gurie, bai, zapizebe, bai, ez da? Eta geure parteetan gauza bat, benetan gure eskualdien bermion bakarrik eitzen dan edo kapazidadi edakon eitzeko dauen enpresa bakarra geugari ez. Eta horrepe bain boten duzku, ikustera, bermion gauze sortuten dizela eta kapazagari zela gauze barrizek eta gauze potentik itxeko, ez da? Arrazoi edako ezu, eta ia, irrati zeri buruz, bakizu, ondo esan zu, itxuk irratia, etorri zara da esan zu, hau dana? Bai. Zer komentaizu zen da, hau dana montabizuie? Jo, ez que, hemen ez da ikusten gauzen dirik, nik ikusten notoren jentiatzen dagoena, kamarak, mikrofonuek, kablie, pilu, arrasta batxo ikusten dut ez bertan bai, neskapolitxe ikusten dut ez bai, ikusten dutena dakizen bat, gogu ikusten dutena, ez da, gure herriko parte bat esan dan itxuki, osta bere errekuperatie, eta osta bere geure partetan gauze bat martxan imintzi, ez da, eta benetan nire horrek esaten duz gauzek gitxienez baduzela aurrera, gaur egungo egunien, ez da erreza holan aurrera atenatie olako proiektuak. Utxune bat sentiduzu? Ustezu utxune bat beteten gauzela? Utxune oso handi bet. Ondino gauze gitxi dauz martxan, ez da, bai utxune handi bet bete da. Bai, ondino leko gizau dau hori utxunie beteteko. Hori da, azte bete darugu. Azkenien aztien zier atxorarte gutxita egonda hor zuzenien goizetan. Entzut not. Zelan ikusten zu, ondo? Proposamen barri ze? A ber, honekaz, gauzekaz, apurtxo bete tranquili bilbliko gari ez, eta apurtxo bete, gobe bai... Palpalien. Bai. Itxibiduz, gauzek denporiegaz aurrera zuti, Eta badakigu normalen faia asko itzen dizela, errekuntza asko ongo dizela, era batzuk igual ez dizela esango egokizek, bai, bueno, jungo gari ez. Jungo gara, gitxik ez da. Aurri da objetibo, Oine ireien aurretarako gauz, probateko, mikrofono aurrien, mikrofono atzetik, hemen lan asko dauzok esan zuen moduen. Bai. Eta gero urritxik aurrera, ia aurkeztuko parrille bat, programa... Bai, bertan barroen batzuk, esetuko zuia ez da bat tertuliz,
Hori da, bueno, ja primizian, esklusibi. Bai, apotxetu igual. Gordeten egon gara. Bai, bakitxe spoiler rain jot. Bai, gordeten egon gara Parkatu, esklusibi, nire faiu zen da. Bai, bueno. Bai, ja, Tranquil. alanda. Tertulize. Tertulizetan eukingo zaitxugu. Hori da, bueno, dagoena pentsata, eta gauza barrizekaz, eta... Aurpegi barrizekaz. Bai, betiko ilusinugaz. Betiko ilusinugaz, hauri, eta esan zutien moduen, hau, urritzik aurrera aukingo zui ikusgai, eta, bueno, ia zer irudituen zaitxuien. Bestalde, zeure proposamen dako zu edo eskaririk itxokirrati berri honetarako? Bai. Orain, eta denpori aurrera dule, jugun egizago esaten, ez da, benik, Bernion enpresatxo bete dakotelez, guztako lekiz, gure herriko enpresak, egotie berton, ez da? Ez egotie bakarri publizidadie kuine bat eminie eta listo, ez, arpiemon. Zer den arpiemon, zer den erakutsi nortxukari zen, zer itzen duen, zer dakon, ez ofertak emintzie. Hori bet, etorko da. Bai, naturaltasunez nortxukari zen, ezta? Eta gure biziko proiektu dana, neurien kasuan tarreta die, beste batzuk, beste enpresa batzutako je. Eta noiz hasi zen, zelan du zen, zelako objektibutako jen, zelako adostasunetako jen beste enpresa batzuk. Ez neko ere pentsatzen bermien, hori da, faltaten dazkune, eta zelan gure enpresan hartien, hori adostasune, zelan lortuten dugun, ezta? Ekamen dakotez enpresa batzuk ez zintzen duten lan, ontzitala, 10-12 urtetik aurrera. Eta horrelako hartu gomonak gaur egunien estizia arrasak. Eta hori balorien emotie gure arrezeriz, jabitu, hone bizek lan itzen dabie, eta hone produktu katatzen dabie, eta hone gauzek katatzen dabie, eta herrireko atatzen dabie. Zaretxe hori, ez da? Zaretxe horreri emotia hotxa. Gaur egunien ipentsen dut, gure arrezen askorik ez tala hitzen, baina egin biharreko aurrera pausu bete monbi dela. Eta itxuki erretia pentsatzen dut, dela instrumentorik eta egokizena hori aurrera eruteko. Bai, azkenien aurreko egunetan be komentaten egon gara, atxoben neu komentadot, irratize neuretzat, neure ustez hau neure opinio da, bai da, azkenin biderik zuzenera, komunikabiderik zuzenera, etxedanetan sartutan dana, enpresa danatan, sartu aldana, eta alan da, eta azkenin falti okinju. Gaur egunin ganera, sari sozialak, dauzelez ja, interkomuniketa esangunez, gaur egunin ipetzen dut, pieza oso fundamental bat bihurtu dela, gure enpresa txikitzuntzako, edo gure herri esain handizentzako, geure enpresa personalak edo kolektiboek aurrera atarateko, ez da. Eta nik horretan oso pozik nago, horreitzik. Bueno, zeure eskariz kontuten okingu, eta, bakizu hemen gauzela, geuratik zabalik dauz. Nauri epe, bai. Bakizu, ametik aurrera zeukuzu nien, azara etorri, ikusko gara gehiago, ikusko zaitxugu. Hori seguro. Tertulizetan azteko, bai. Badakizu indikaletik asko ibiltzen dela, eta, esan, tarrota die. Irrati barruen da kanpuen, ez da? Bai, ni pentsatzen duten nire marki bihurtu nahi, esto ez du importa. Eta pentsatzen bai, balore bat emoten txatela, errezen nintzen dan lanari, ez da? Eta kanpora zuzenien, eta kanpuoko herri baten ezetuten txuien etxo ezetuten bakarrik. Igual, aitorratutxa gaitxik, ez da? Esaten zu, handu berniotarra da. Atarratadi berniotarra da, ez da? Eta itzen dabie, lotu hori bateragunie berniogaz. Eta niretzeko hori oso objetibo importantenetarikoa da. Basko posten nahi, egiz esaten zauzen gauzek gaitxik, azkenien marka bat sortuzu, iruditeri bet, ez? Galdera batako guitxik zeuretzako, esaten dozti ametik pinganillotik, kontroletik hauntxe botako txu. Ia. Itxukirratian daku guitxita, bertan kontroletik, eta lagunduten. Vale.
esanten doztie, itxaron, Bai. esan ningu galderie. Galderie da, ia noiz itxitzen dozkun atutxak, tarratadiek, geure kamarakaz, geure ekipuegaz, ba, beran sekretutxuek ikusten, beran Bueno, tailerra eta... Vale, ondo dau. Orain, ba, Andramaizeka apotxu eta hau ez garbi, esango, ezta? Apotxu eta hau desordenata, aunque, bueno, ni esango txute desordenamenela, bai, bueno, menos baldako tesena... Lan asko ez da, okingo zuen eta... Bai, ez, dakote Carolina nago zitzen da una biarra, Claro. eskarak. Ba, bera gaitxik ez da, ba, amoten duzta da konkaini, ba, gauzek ordenata, garbiz hau eta eruten, zen, egiz, bastante desorden egon nahi, ezta? Bai, bueno, bera gaitxik, ba, bueno, ba, aurrera pauso oso handiz jamon dut. Eta hori da, ba, hori bade, esan da, Andramaizek amaitxutek gero, ba, egun bat, igual ingu pakta ingu, bizon artien, eta zuek esango zuen babitu, ba, urriak mazazpi, noiz dan, ba, bueno, promozioe, bai, erakusteko Bermion dauzela proiektu handizek, eta ba, erakusteko gentirik zela Ikusgarritasun emoteko. Bai. Oso ondo, eta ganera, ba, bueno, geutxuten bagaran, ba, beste gauza bat da. Zeolan, Ba, zeure, bueno, ongi torrizek esango zarie, eta, ba, bueno, badakizu, ba, inguz gorde zeure berbak, zeure eskariz epe bai, zeure proposamenak, Vale. eta, ba, bueno, badakizuie, Bermioko kalietatik, itxuki irratian tertulizetan be bai, eta kanpotik be bai, beste herri batzutan, altzuiela topa, bai bera, eta bai beran zapizek, beran txapelak, eta, ba, eitzen dauzen, lanpilue, eta, bai, esangu, maitasun asko gaz. Eta profesionalki. Hori egunero. Hori ezin jagaldu, pasinue. Alzuzokien egun txarrak, egun txarrauek, egun batzuetan esatezune, Hori da. hobeto iguale, oitxik altxabiz, ezta? Bai, gure amak eta itxeke irakatsi dozkoie, segidu bidehar dela lanien, aguanta bidela, aurrera bidehar dela, eta egun txarrak datozela, egun hona bentorko diez. Ba, eskerrik asko, Aitor Atutxa, tarratadiek eugaz egotiarren amen tartetxu batez, placer bat esan da, neuren lehenengoko elkarrizketia zeugaz, etorko diez gehiago, eta ikusko gara erritxik ziar. Ondo pasan Andramaizetan, benetan, eta zaindu. bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeberei. Itzuki irratia.